Txa, gora eta bera egiten duten akzioa, Ibes 35. Eta zuk, zera esango? Horrek ez du zerikusirik nirekin. Uste duzuna baino gehiago eragiten digute ordea. Adibidez, batzuetan jendeak zerbait erosi nahi du, baina ez dago denentzat adina. Zer gertatzen da orduan? Prezioak gora egiten duela, eta jakina, horrela, diru gehien dutenek soilik eros dezakete. Akzioekin gauza bera gertatzen da. Akzio bat, enpresa baten zati txiki bat da. X enpresako akzio bat duzunean, enpresa horren jabe zara, zorionak! Demagun mundu guztiak erosi nahi dituela X enpresako akzioak. Eskaria handia denez, prezioak gora egingo du, eta horrekin batera, enpresa horren guztiko balioak gora ere, eta nork irabazten du enpresa baten balioak gora egiten duenean, jabek, noski! Ona hemen trampa. Espekulazioa. Batzuetan, zenbait pertsona ados jartzen dira, zerbait une jakin batean erosteko, eta horrela prezioak gora egin, eta etekin ateratzeko jakina. Diruarekin dirua egitea da hori. Tartean produkturik egon gabe. Zorionez, banku etikoan ez da hori gertatzen.